Guk uste genuen bikotenek irango ez izula. Guk. Bai guk, batzak eta biok. Erlazioan ze momentutan bihurtzen da bikote bat zerebro bakarreko subjektua? Bikote normala bihurtu zaite? Ez gara bikote normala gara, ez gaude eskonduta. Horren beste eskontzetan egon zaite ez duzuela behar. Errituala paisa baino eto jakingo zuen eskero. Kontzertua, askalostean izaten da, ez Elisa? Kontzertua! Osea, Morrison eta Olatz, orain BBC-ko musikariak dira, eta kontzertuak eskontzetan, bataiotan eta komuniotan ematen dituzte. Eta zegotzen zu, Paquito, chocolatero, Eta zu zer? Zer? Aspaldi zaitu dala tabla gainean ikusi. Ez dut ikuslegoan ere presentziarekin saturatu. Saturatu nortzu, zure performanceak jasatzen dituzten erko plazetako jubilatuak. Bueno, egia esan, areatzako jubilatuak, zutaz gogoratuko dira. Eta zure gurasoetak. Atzo batek aterkia egin uste bat eman ziren burua. Kultura. Proiektu berririk? Hola, proiektu konkretu bat ez da. Banabil, informazioa zurgatzen ikuskizunak ikusten, eta ide asko dakaz buruan bueltaka, proiektu konkretu bat. Jode, sortzaile demora bat sortze gotea, musa batetan egin sortzaile. Euskal zure. Bai, baina bitartean nire irabazteko BBC primera. Eta behintzat musikari bezala egiten dut lan. Por cierto, zuk nondik ateratzen duzu dirua. Guztiz kuadrikulatuta ikusten zaituta, Kuadrikulatuta, dirua irabazten saiatzen naizelako. Zuzer, lagunei dirua eskatzen oraindik? A ber, sortzaileok inguruan ditugun errekurtzoa gera egin behar ditu, tia. Lan normal batek ez duztu bat behar bere sorkuntza prozesua. Bai, baina errekurtzoiek itzuli behar zaizki lagunei, Egan enterau. Guztiz kuadrikulatuta ikusten zaituta. Igual Tolosari pentsio plan bat zabaltu eskatu bat izan nioke, Da, non biziko zara orain. Lagunei ere eskatuko diezu etxe bat. Ez, foru aldundiari. Baina, tramita luzea dira eta bitartean fogatan pentsatu, baina moia, fogatana da, Eta por eso letzera bueltatzea? Kuadrikulatuak ez diren artista pobre baina koherenteak bezala? nire amak nire novelan jangela berrekin dio. Orduan da izaitu. Morri, bitu, fogatan kalefazioa portu zai. Eta, jode, kosta not zaiten du. Konpondu. Ja, baina tramita luzeak dira eta... Kalefazioa konpontzeko? Ez, etxe bizitzak gina lortuko. Morri, fogata ostua eta nire sormena murriztuta gau. Ez magik. Morri, nire ideiak ez ezkit jaiotzen. Ez. Morri. Gure etxea ere oso txikia da gela bakarretea da. Eskurrik asko morri, eskurrik asko, zufarekin molatuko naiz. Zuloiun horretan baino kalean duintasunez bizitzea nahiago zuen artista alternatibo hura, non gelditu da? Eskerrik asko, nire lagunik gara zara. Benetan, laste topatuko zela, bale? Laste topatuko zela? Deke bat? Morri, berri artistak, berri elkarrekin, berri artistak, joder, hain baizatuko gula, Olatz, nirekin asarratuko da. Morri, lagunak gara. Morri, ezin da zuen gorrian utxe. Jore, olatxe gertuko dugu, tia. Zuk uste? Zai. Zer? Ainoaren arendik? Yo flipo, tío. O sea, nik, ¿de qué van las tías? Las heterosexuales. Vale. Nik, Ainoa, kaletik usten dago makitzak normal agurtzen dago. Eta hala, zure laguna nik inazatzen da arendik? Ba ez dakit agurtuko zaitu, baina fijo Ainoa deitzen badiozu ez diola grazen dirik egingo, Ainara deitzen da. Hori, Ainara. Tabur, Ikusten, Ainara. demora pilo pasa da, Bueno, nire Ainarena bost.
baina jende asko mindu zen. Eta antzerki taldea pikutara joan zen. Bai, ni naiz danaen erruduna, beti bezala bai, Gartzia, pum, danaen erruduna. Bai, morri, denbora pila pasada, morri. A ver, García, te enrollabas con la mezcla del director. El director, Tolosa edo gilipollas. Ja, baina gilipollas hori olatzen ne bada, eta Ainara olatzen lagunik onena, eta olatz, movida horretan sartuta zen. Ainara. Asko das. Masatibaz. Zautu emezkai gurutxu nazi. Rodrigo García nintzeslan batekin lerroa jotzea. Nintzeslan batekin lerroa jotzea. Omaia. Metafora cool bat. Atzen gaitzen ari zara, morri oskotzea. Tolosa ustera zijoanean, zugaitik, beldurtu egin ziren eta desagertu. Agintzen beldurtu, baina morro baten ziren zen Tolosa egarrak jartzera. Koldar bat izan zera beti ez egiten. Ez da izan ziren Tolosa egin, gautu tokera. Tolosa talatzen zinean barra biologikoak izan. Tolosa adulta eta izango da. Morri. Nik hori uste dut, baina ez. Morri. Zenditzen dut ez. Morri. Naiko, ja, Gartzia. A ber, badakizu movida horregaitik olatzek, antzerkia utzi zuen. Bain nagoen eta berreskuratzeko. Bai, zurekin. Bai, talde lanaz gozatzen, elkar lanean, ekimena proposatzen. Morri. Venga. Morri. A ver, laguna gara, oza, ni laguna zaite. Benetan kale gorrian utxiko nazuela. Ai, disa joa, kale gorrian. Txartan nago, tia. Deprimitzen nago. Bai, fijo. Mesedez. Gaur bakarrik. Ai, que movida. Vale, baina, olatz lanera joan aurretik, hande egin behar duzu, Marri. Yo lo único que me tío, ni lo único que me tío. Bai, horregatik egon naiz, zutaz ez argentin barik bi urte. Urte bat, namaika ja, Marri. Venga, atara beste bat. Joder. Sustiare. Tolosa eta beneko familia narko zintuen, Fijo, olatzekin dago bakoitzen, ilusteko eta mutil bat topatzeko zaten. Eta ni aurrean egon da. Esto la ondo, Ahora solo vea, vale. Sofá, tía. Sofá, tía. Atzo gauean ez dakizen momentutan. Gartziak neska batekin ligatu zuen, ni konturatu ez. Ez dakitu igual olatzekin berbetan nengoen telefonoz edo... Gauza da telefona eman ziola eta hemen agertu da gabaz, etxean. Gu konturatu gabe. Eta gaur goizean lokartuta gelditu dira. Banekien.
Eta hola, txaltzatu denean kriston susto hartu du, eta niri, haserre bizian azalpenak eskatzera etorri zait. Eta lanera joan da, nirekin haserretuta, gure esan barek. Kalera! Barkatu, tia, broma izan dela, joder. Hinduek esaten dute, te asko sortzeko, importantena lagunekin hartzea, dela, tia. Uste nuen, Olatzek Ainoaren asuntu guraz, daukiko zuela, tia. Ainara! Joder, hori. Ainara! Ainara. Igual detaiotxoren bateko gora egin dio. Neska beti eta itxoekin, tia. Horri, Hostia. Bikik pikutara bidaltzeak ez dizu minandirik egin, ezta? Ez dizu esan mugitu, barrutik. Lur jota nago. Bai, hartzia ikusten dut. Pelikula komertzialua, naiz. Zer? Bai. Ikusle asko ditut, baina laster asko egiten dira nitaz. Nire gidoia sarean gelitzen da. Nahiko nuke kultoko pelikula bat izatea. Neska artista, eder, alternatibo eta interesgarri gustatzen zaren egiten. Ja, klaro. Eta kultoko pelikulak ikustera bakarrik zure gustatzen zaizkizut tia buena. Eta zure kontzertu eta lehen, tia. Bai. Olatz nire kontzertu baten ondoren ezagutuko. Zer punkia zinen. Jed Smith eta Steve Batorsen arte. Morri. Zer punkia zinen, tia. Bai, baina ez naizen lezil, orain eskontzetan jotzen dut. Zer pena. Zer, desiltzea? Nik esango nuke Olatz kultoko pelikuletara doa neska interesgarrien kategorian dagoela. Bai, eta nik naiz bere kultoko pelikula. Kaixo maitia. Zer, dan ondo? Bai. Ez. Bai, gaur bertan, bai. Parkatu, Parkatu. Bueno, maitia, bai ez ezarrotu, bale? Bueno, zer dutan etorriko zara jaltzera. Bale, maitia, musutxu. Olatz? Joan behar zara. Zeran joan. Joaten, hartu motxila eta ospa. Uste nuen antzeslan bat egingo nola elkarrekin, talelanaz gozatzen, ekimena proposatzen, elkarlanen. Olatzek eta biok antzerkiaren astuta daukagun. Ke triste, tia. Ni triste ni leches. Morri! Venga! Kalera! Ospa! Morri! Baina... Morri! Tia, a ver, uste nuen elkarrekin antzeslan bat egingo, noela, tia. Elkarlanea, venga, burua idiz beteta daukat, tia, venga, sortzen hasi behar dugu. Baina etxetik joan behar zara. Hori ez da bidirik onena sortzen hasteko, Baina Olatzek ez zaitu hemen ikusi nahi, eta niretzako hori da importanteena. Olatzek ez no hemen ikusi nahi, ez zu ikusten jarraikena izatea hemen, Venga, morri. Venga, burua idiz beteta daukat, ezin garra, litu, venga, zutabio, venga, ondo funtzionatzen dugu elkarrekin, venga, morri. Bai, baina nola, ez daukazu lokalik ez ezerrez. Hemen, Olatzen gara banean. Ke movida. Bai, a ver, hemen lekuaz zuen daukagu. Ei! Hau, zulo ilun bat zena, batean argia gantzokia bihurtu da. Bale, Olatz lanera doanean, etorriko zaren saiatzera. Bale? Baina itxuli baino lehen, kalera. Eta noen gullo. Zer da, furgonetan. Noski.
Ja, antzerkia beste modu batez sentitzen zenuen, tio. Elkarrekin sortu, elkarrekin bizi. Bueno, gauzak asko aldatu dira. Ja. Venga, animo! Antzeslan bat sortuko dugu. Kultoko antzeslan urratzaile bat. Igual. Eta olatz asko postuko da. Igual ez. Bueno, momentuz ez diogu zer esango. Antzeslan bat sortuko dugu. Bai? Igual, olatzeria zerrea pasatzen zen... A ver. Venga. Zerbait sortuko dugu. Bai. Baina zer? Olatzeka lokailoak horretzen zo. Morri, barkatu! Ez neskarik ekarriko zure behemenik gabe. Zer gertatu zaizue. Osea, Olatz eta Morritxon bikoteako jonantia, orain Morritxon eta Olatz bikote hipotekatua dira. Hori borra eta pagainditu... Bueno, bale, nahiko da! Zuk esan nuen hipotekarik ordaintzen bikik pisu eredatu zuelako. Nik ez dut behar, nik furgonetarekin libre bizina. Bai, kapitalismoaren esklabo ez naizen, artista alternatibo superpijo baten simboloa den furgoneta Volkswagen. Volkswagen, herriko kotxea. Ja, zer herrikoa, neburikoa. 6 kiloko furgoneta Volkswagen, California, berria. Zazpi. Joder, con el titiritero grunge. Hori ere kuadrillakoek ordainduta. San Mamés berri ordainduko duzu eta hori garrestia bada. Hala, venga. California, tia. California, hor bai egon zinela ondo. Hor bai izan zinela benetako artista, benetako punky, hogeta ordu, tia. Bueno, no me guarda. Furgonetan hain libre bizi bat zara, zergaitik etorri zara hona hori bila. Nire nahiz etorri, nire nahiz etorri. Ez. Etorri nahiz zure bila ez. Etorri nahiz Morritxon artistaren bila, Morritxon artista komprometibaren bila, bion artean artelan bat sortzeko. Morri. Zugarra galitu. Morri, bion artean. Elkarlanean, venga, tia, Morri, venga, antzeslan bat. Burua iriz betita daukat. Horrela galituko gara? Bale. Morri. Arrazoia duzu zeo, zeren behar dugu. Bai, antzeslan transgresor bat egingo dugu. Bale, urratzailea. Urratzailea. Bai, venga, antzeslan urratzailea, bai! Bai, egingo dugu. Bai, egingo dugu. Bai, baina zer, ez duzu ideiarik ekarri. Utzetik hasiko gara, bai? Eta bian artean loratzen dena, askatasun osoarekin, eta horreitzik gabe, garatzen jango gara. Ke triste. Bai, triste izango da, bai. Dramatikoa. Katarsia izango da. Katarsia. Katarsia. Bai. Hau patolosa dirudizu. Ez pasatu, Katarsia, bai, katarsia. Bai. Ikuslei bizitza zati bat emango diegu. Eta etxera eraldatuta joango dira. Pentsakor, aberastuta, errealitate gordina jasoko dutelako. Ikusleak? Noski, ikusleen aurrean egiteko sortuko dugu. Bai, klaro, dozenak etorriko dira. Baina atosenak kalitatezkoak izango dira. Bai, tia buena guztiak. Bai, kultoko antzeslan, bai! Inspirazioa. Inspirazioa. Jo. Joder, akordeia. Sí, bai, ya sé. Nahi duzuna, inspiratela. Osokoa. Osokoak lanean gongo dira. Ez, gainean atxosar bat bizi da.
Jo que se, zarra da entzumena betxartu izango. Bueno, vale, eta zure amaren etxera bagoazen saiatzera zer? Morri, tia, morri. Zuk gaztetzetako estenatokiak erretzen zenituen oin dela gutxi da arte, ez orain. Amaia Montero. Mira, kaina sartu, tia, demostratu no zare. Venga, morri. Dana, eserrez. Dana, eserrez. Dana, eserrez. Dana, eserrez. Sofa batxu zarete, erosoak eta biegonak. Sofa! Geisteko, joder! Amaia Montero etorria nore sormena mostera. Olatxe etortzen baldin bada, zeo zer gehiago moztuko dizu. Vale, ulertu dut. Sofa ere horatzen ara, ezta? La puta calle. Morri, bakatu tia, emozionatu nahiz, kontrolatuko dut, bakizu tia. Bion artean no zen du funtzionatzen dut, tia. Venga, barkatu, bai, barkatu, morri. Kontrolatuko dut, tia. Barkatu. Barkatu, tia, vale. Venga. Pasada, tia. Sentitu dut. Baina piz. Hemen ezin da erre. Guk ez dugu erretzen. Noiztik. Joder con los cuadriculados, tia. Hobeto. Bai. Arrazoi okezu, tia. Burua argi eukira dugu sortzeko, tia. Argi. Morri, erreko batzu egin behar ditut. Bai, hobeto. Lehenengo ensaioa, tia. Tia, eso dira. Bai, venga. Bueno, erreko batzu egitera jengo naiz. Eta, bihar olatzan nabanean, degaldu bat egiten bidazu. Eta bigarren ensaio egiten dugu, tia. Pantzerkia, morri! Buah, que pasada, tia. Buah, tia. Ondo onda, Bai, oso ondo. Buah. Egun batzu daro hau zen saiatzen. Eta atzo Gartzia afaltzera gelditu zen, eta aldatzek esan dio hemen etitzeko momentuz, furgonetan lotzen dia egiten duela, eta Gartzia pozik horrela alkartua gaur dira borka. Animatu egin ziren Larregi, eta antzinako trapuzarrak ateratzen hasi ziren. Guztiari nirea. Benetakoa. Zube ezinen izilik gelditu, morri? Bokadaz bat zarelako, Manuel García. Mira, que nada. Jonemien aiz korreta saka la metralleta. Zukin itxutu zularri itzeiten, Jonemi? Nik behintzat ez dut nire iragana izkutatu behar. Manu? Kurt. Kurt Gartzia, nire izen artistiko berria. Performanceetan Gartzia sekaz esaten jarraituko dugu. Performanceetan izen bat delako, marka bat. Gartzia. Sortzaile alternatiboa eta performance naturala. Zinerako, Gartzia, Kurt Gartzia, erabiliko dut. Zinerako? Izin independentea egiteko daukat, tia. Vincent Gallo pelikuletan inspiratu naiz. Claro, Vincent Gallo, Jon Turturro... Ake bai. Bai. Kurt Gartzia zine izarra, no te jode? Indarra dauka, tia. Baina horrela, proiektu internazionala bilatuko dut. Bai, zure ingelesarekin. Ze atzean gehitu zaren, Morri, ze atzean. Gaur egun, abanguardiako zineak oinarria imaginan dauka, ez ita. Bai, imaginatzen dut. Manuel García Ontiveros, educado en colegio religioso... Zuekin ikasi nuen. Baina nik ez nuen konfirmaziorik egin. Manuel García, titiritero en paro, hippie, ocupa, grunge, guai! Hori bai, Ideiak argi eukitzea oso nada, Manolo? Kurt. Barkatu, Kurt.
Zuko nien nago langabezian gainera. Sorkuntzarako geldialdi aktiboan baizik. Bai, ulertzen dut. Zuk ordea askontzetan lan pillo egiten zu, Vete a la mierda, Kurt! Orain eklektikoa naizelako. Wow! Eklektiko! Gustatzen zait, gustatzen zait. Ni bai, Eta izatea sortzen zaren, tia. Txosan dago guztia egia zen. Bai, baina... Olatzek ez duzertan gauza horrek entzun behar. Ona hemen beriragan askutatu behar ez duen tipa. La tia, kukitzen bezken movida, Ez, hori ez. Ja! Holako goza gertatzen zine? Ez, beste kontu bada. Hau zizu kukutzen dara? Txorra bat da. Baina, olatzen zautu baino lehenago kontua dira. Berdin da. Biki ez, beste da zen, Bueno, hori, zelan zan, hori. Sofia. Superpija. Sofia Beronio virgen hasta el matrimonio. Zu gara jarretan janeekin zen biltzan. Te jode, jane marzana, no zenteri marri hori lesbiana. ¿Qué más? Hori ez dakizu? Baina espalda. Ba, supermaja, una txarala, ba. Bueno. Pero, tia, pues... Txinoan bazkaldu genuen, eta, bueno. Ez dut kontako. Ez. Ba, konta. Ez. Berari, jesari... Osea... Atxosar batekin ligatzen saiatu zinela kontatzea, baina lehenokari gara da. Atxosar bat, hola, jesaritzen ondoan, no? Ez atxosar bat, benetako punki bat zan. Ba, ingelesa. Ingelesa zan. Itxiko dugu kontua? Ez, eta moritxuia zen musue motela. Ez, itxegiten geunden, Lasai. Ingelesez gainera, bai. Hasi zehatu zen musue moten Andreari, hor, lehili urteko Andreari. Kriston Mosca rapatu zuen, eta gazen musue motera zen lurrera, eta hasi zen oso pantia. Ez nien musu emon. Karo, faiatu zen erako. Zola behatu egin zen, eta bota hauria sartu. Eta pankiari gainera botak ezeiteatik. Babulta hartu zuen, da, makaio lapiko erralde batera bota zuen, Hor, puskarra botatzeko gogoarekin, eta bapatean hori, lasitu gintzen, puskarra bota zuen, eta hor, ezen gehiago ezer gogortu. Jo que se, tia. A ver, tia, gainera, nitaz kontazen nuena, askoz larriagoa zen. Ja, baina entzuten zegoena nire neska zen. Puskarra botatzeko gogoa, eta batean... Tia, bapatzea, dela. Bueno, eso así zara. Bueno, itxiko dugu, Sin más. Geba, hankatartetik kaka berde bat. Imagínate un neska. Baina, Pentsatzen izan... Pankia etorri zitzaion, laguntzera. Hartu zuen oso baletatik. Bota zenion dana gainera. Bai, garbitzen saiotu. Zapioak hartzen eta pizkiak gondre gutxizan. Bai, baina momentu honetan nahiago nuke nire nobia jeloskori pintzea eta ez nigatik pena sentitzea. Momentu honetan? Zer momentu? Eta kotxean, kakao zain bat. Nesta egozen. Ez gainera... Zinean lehiatilak bajatu, honek, txotxol honek ez dakiz zertarako hartu zituen manibelak. Performance bat egin nuen, bai. Bela jotzen zebien bitartan hori. Denboran joan ezorria. Claro. Jendeari guztien pilo bat, Fijo, baiet. Tia, eskerra pikotzetan gainela, tia. Eta hori. Bueno, baina ondo zauen, ez da, morritxoa. Bai, baina hor bokatu zen, ez? Bai, azken nahi zen zan. Ez da... Zer pena, tia, de puta gare zegoen. Bueno, kukutza bai zegoela de puta madre. Bai, hori bai izan dara pena, kukutza dena. ¿Qué pasa? Beti berdin ditute. Kukutza! Zer no, estia, zebakizu? Kukutza, tapada! Kolor estatus zuri bentzat. Bakoitzaz, kolor estatus zuri bentzat. Ze ona.
Fru, Franzen, Godach, Jar, Ben, Darl... Joder. Harrapatu nauzue. Bakizue, artistok eta etengabeko formakuntza. Aste batzu dara matzago etxea konpartitzen eta zentzazio erran hasi zaiz sortzen. Ez dakit, olatzekin konexio ikaragarria sentitzen hasi naiz. Bai, afalostean hitz egiten gelitzen gara eta irribarreak barruko guztia moi hasten dit. Morritxu gordea hemen nagoenetik ez ditzesan mugiarazi. Eta antzes lana ez da, ez aurrera ez atzera. Dana iruditzen zaio txarto, dana txarto. Erdailuta ezela ikusten du. Bai, guztiz erdailuta. Bai, tia, hementxe, ensaiatzen. Artzia! Zer? Olatze dinoia antzeslan honekin dirua irabaziko dugun. Dirua, kuadrikulatua zaete, Baina, antzeslan komprometidua ingo dugu. Entzun duzu, antzeslan komprometidua dela. Komprometidua zerekin. Hala, komprometidua? Komprometidua? Komprometidua, hori. Ia honetan ere aterpinarekin joko zaituzten. Beti historia berdinak dira. Bale, maitia, bale, bai. Gero arte... Horrengoan, aterpinik ez deko norbait aukeratzeko. Baina horrezeatik aukeratu nuen. Bai, jotzea nahi zinuen. Ez, nahi nuen aterpin bezala erabiltzea eta estaltzea. Ja, eta horretarako txisa egin zinion gainean. Komunikabideek izurtzen diguten gezurezko informazio guztiaz babestari buruzko metafora interaktiboa. Oso ondo. Bai, eta Andra Gaizoak ez zuen ulertu zure txisa informazio manipulatua zela. Ez, arte ulertzen ez duen jendea singuratuta nago. Baina babestu egin zen, eta ondo gainera. Personasek katartikoak izan dute eta jendea bere barrunbetatik mugiarazi dute. Bai, hori mugitu egin zen. Etxuen ez ulertu, tia, etxuen ez ulertu. Bueno, zer, bagoaz kalera, purbe despejatzera. Venga, bai. Nago, hola, nazteko... Ez dakit, bikidekin dela utzi ditzio, eta hain apur bat da. Bakizu. Zuk izan dako harremanetan, serioetan nire. Zuk uste duzun neskak asetu dituzula. Asetu? Bai, beraiek gustora zeuden zurekin zeukaten sexuarekin. Ez dakit, uste baiet, baina... Normalan ez da izan hori nire laseta garaz. Baina, ez dakit, bere galdetu barko zeniek. Olatzei galdetu diot. Zer? Ia gustora zegoen sexualdetik. Hori itzai galdetu behar, tia. Eta zer antzuzu? Isilik gelditu zen eta segundu luze batzuren ondoren esan zidan bakoitzarekin desberdina zela eta nirekin maitasunarekin hasten zuela eta horregaitik garrantzitsuagoa zela eta... Entzun polita, ez? Ez. Nik nahi nuen baietz esatea. Osea, ezetz. Ni baino berik ez dela egon. Morri, hori eldokeri gara, tia. Beti mitifikatzen da, ez da, gau baten harrapatutako esaun batekin okitako sexua, tia. Bai, baina niretzako bera izan da honen. Ez que ja nire parazanak esente... Zarkatu. Gehiago egon dira. Bueno. Eta sexurik onena olatzekin. Joder, gaina hona dagoen, tia. Zer? Baina... Ez da, olatzek ez du faltan botatzen... Ez. Ez du faltan botatzen. Erabiltzen duzu... Bai, baina hori ez da asuntoa. Morri... Neska ikaragarria daukazu, Ederra, inteligentea, alaia,
kriston pertsonalidadea, gorputzik aragarria, begi batzu. Nahiko, ja, Eta sexua nona dela inozu. Hala ere, zarantza dituzu. Ez dakit, ez dakit. Baina, joder, igual dagoeneko etxara maite minuta gongo. Guztiz maite minuta nago. Orduan? Ba ez dudala galdu nahi eta ez dakit zer egin... Ba, lelokeria galdetu beharrean, ez kejatu. A ber, zu gozatzen duzu, ez? Jode, bada, bidaia disfruta utzia, ze... Eta ez izan inori etxean sexua esatea daukazula. Estela putra, zela bilduko zaizki. Bai. Txaite señorta zaizkigat. Arrazoia daukazu. Pasioa berreskuratuko dut. Bueno, berandu etorri, Agur. To be here or not to be here? That's the question. Lanpetuta nago, bai. Oso lanpetuta, ederto, bai. Nirekin egoteko lanpetuta dago. Eta Gartziarekin beti txutxumutxuka gora dizkidetasuna, benetan, Hori izan behar nuen hori. Ederto. Lanpetuta dago. Ikusten, erdoiluta dago. Zer? Agotza berutzeko, erdoildu, karramarro, errealuten itxako zendo batoz. Bale, ensaiatuko dugu apur bat. Venga. Somorrostro, karramarro. Logelan dago. Lanean zegoela ulertu dizut. Bai, portatilarekin lanean. Parkarratu. Eta pasioaren berreskurapena. Ordu bete berranduago hasiko da. Gaur nik proposatuko dut improvisatzeko gai ados. Ritmo horrela apurtzea, zuzendarian naiz, tio. Zuzendarian ni naiz, haupa Tolosa. Abesti bat konposatzen ibili naiz, begira. Oso ondo dago, baina ez da momentu abestikin hasteko. Baina zera, agotza berotzen ari gara. Ja, baina... Aztosoko plangintza zurekatuko. Zer plangintza? Momentuan okurritzen zaizu egiten dugu. Ez magita, ez. Hori da nik sinistrazten zuela zeuri zeu zure rolean ez akomodatzeko. Fijo. Olatz molestetuko zo. Kasko egin ibiliko da musika entzuten. Bueno, tira, dion, kitzan zo. Ikusi dut. Jesar. Ikusi dut. Entzun. Bitu. Antzerki talde alternatibo honek, gaur egun diru ateratzeko umentzako antzerkia ditut. Eta kultoko antzeslana? A ber, propaganda apur bat egin eskero edo zer izan daiteke kultoko antzeslan. Bale. A ber, bitu, parodia bizarro bat egin dezako. Ni ipuin bat kontatzen noa, eta zeu, ateratzen zaizuna egiten duzu. Bai, askatasun zoarekin. Entzun. Abestu, nahi zuna. Baina batez ere, zure sentimenduak atera, bai? Zure barrukoa ustu. Bai, ez Gartzia. Emozionalki. Bai? Vale. Ba? Prest? Venga, A ver. Ben batean... Ben batean? Bai, horrela azten dira ipuina. Bueno. Kontzentratu, bale? Bale, ben batean. Ben batean, bai. Oso txikia zen gaztelu batetan, printzea eta printzesa bizi ziren. Printze eta printzesa, betiko rolak. A ber,
Bale, bi printzesa. Hobeto, bai, bi printzesa, bikotea. Bale? Eta zerbait izan behar de puñapeti monarkikoa. Eta zen nahi izatea, herrialde komunista batetako atleta olimpikoak? Ba bai, adibidez. Bale, ba. Venga, ba. Printzesa, bale? Printzesa. Bai. Venga, printzesa. Bai, zure ikusmira zabaltzea saiatu naiz, beti bezala. Bale, oso no, venga. Baina, prima, bi printzesa. Bat gazteagoa zen eta beti lanean, Sevillan. Printzesa lanean, zer murrizketak? Bai, eta feminista militantea zen horregatik egiten zuen. Espainiakoa ez, orduan. Ez, Espainiakoa ez. Bestea, zarragoa zena, txuen ez egiten egun osoan. Hori bai sinisten dudala. Bai, aspertuta zegoen, itxusi, karisma galduta, erabat simaurtuta. Aspaldi zen gudara joaten, eta bere armadura erdoilduta zegoen. Bai, nire kordia bezala. Hortik, bai. Egun baten, printzesa zarraren gudaririk onena bizitatzera etorri zitzaien. Oso tipo guapoa zen, karismatikoa, gihartsua, tipo benetan erakargarria. Eta printzesaren lagun min-mina. Min-mina, bai. Bai. Hamaika burruketan elkarrekin ibiak ziren ogroen kontra burrukatzen, bata besteari bizitza salbatzen. Beretako lagun min-mina. Min-mina. Bai. Min-mina, bai. Eta orduan, printzesa zarrak, eskatu zion beraiekin bizitzen gelditzeko, Horrela egunero, espatarekin entrenatua izango zutelako! Bai, eta... Ikusten haitxo tensa. Askatu. Kanpora. Askatu. Denboraekin, printzesa gaztea eta gudarien artean, erakarpena sortzen hasi zen. Erakarpena? Umentzako ipuina? Parodia? Bai, parodiak. Eta beto parodiatzeko pertsonaiak animaliak izan daitezke. A ber, biderdian proposamen aldatzen badia zu ezin naiz pertsonaien psikologian sartu. Zu zagu traidorearen psikologian erre sartu zaitezke, Bale, xaua gara. Bai, eta xulo ilun batetan bizi gara. Eta parodiadizadoetan violentzia dabedi daiteke? Baina, violentzia psikologikoa bakarrik. Bai, musikaen bidez aiazita adibidez. Bai, adibidez akordia buruaren kontra. Zure aititeren akordia, frankistek erreina nahi izan zutena, tia. Akordia, zaindu, bai. Gudaria eta printzesa gaztea, beraiek izin zuten gehiago aguantatu eta gudariak bere lagun min-mina zen printzesari azaldu zion, aitortu zion, bere maztaz maite beduta zegoela. Bai, eta berak ulertu zuen, ez da? Bai, eta lagun izaten jarraitu zuten, eta espatarekin entrenatzen egunero, eta hori. Bai, eta egun baten, espatarekin printzesak bustana moztu zion. Baina ere, printzesa gaztea zen berarekin bueltatu. Dagoeneko horren arteko maitasuna diluituta zegoen. Diluituta. Zeriak ingo duzuzuk. Printzesa biak gazteluan gelditu ziren, eta zagui duengarria kalera bota zuten. Baina joan aurretik, Merlin aztiak bustan berri epini zion. Eta printzesa gaztea berarekin joan zen, bustan berria dastatu nahi zuelako. Espero dut Merlinek lan hona egin izan, lehen gudariak oso espata txikia zaukan. Baina Merlinek bezala oso ondo muiten zekien barita. Baina printzesak barita baino txirla nahiago. Printzesa zen zalantzak zituena espata ez izateagatik. Nik? Gudaria zen! Ondartza nudistatara joan nahi zuena, espeta txikia zeukalako. Baina dira gareko kontua dira. Bai, ez da? Bai, gaur egun teletiendago kenduek Merline baino maitxo behar lortzen dituzte. Labantxo espata bihurtzeko ukendu asko beharko duzu. Bestela, loretxuri galdetu? A ver.
Aspaldiko kontu horiek orain? Loretsu, gogoratzen? Zer ikusio garrek ipuinekin eta hostia hori. Ez da para... A ber, askatasunez improvisatzeko esan didazu. Vale, venga. Bai. Loretsu, behin batean, Loretsu lekeitxoko jaietan entzare egunean, gartziarekin drogatuta. Eta bapatean, Gaixori. Kolitis. Eta bapatean, tabernan agertu zen, oiuka... Nahiko, kitxo, ez du funtzionatzen, bale? Ez du funtzionatzen, joder, ez du funtzionatzen. Zer, zure labantxoak. Ez du funtzionatzen, amaitxua, bale? Konentu da ez du kontu zuen. Ala basan, ala ez basan, zer nazatela. Kalabasan eta atara nazatela lekeitxoko plazan. Ondi bili, gutxi gaztau eta hueltak olatxeri. Iradokizun bat egin aldizut. Iradokizun bat? Zazabaren, keman mintza laguna? Ba bai. Oposaketak egingo ditut eta perfila taratzen handi naiz. Eta zer. Nik gaur pasioa berreskuratuko dut eta zu bihar kalera. Hau pantzarkia. Laster berreskuratu zuen pasioa? Buruko mina dauka. Bihar goiz altatu behar da, lanpetuta dago. Lana, tia. Lana arazoa. Lan asko egiten du eta lanak energia sobratzen dio. Ea da. Lana da arazoa. Osea, lan arazoa. Argi hau zen duen arazo. Morri pelikulatik kanpo gelitu da. Ni zintzoa izan naiz. Eta ni sentimenduak gorra izan ditut. Baina horren papera lortu behar dut. Gara, zuzen baldin manoa, morri nire laun mina izan da. Hori da. Morri nire laun mina izan da. Hori da. Olatzen esperimentu bat izan da. Beti izan da heterosexuala. Morrina, eta esperimentu da. Baina, onja, txartu pasatzen ibiliko da. Bere konfidente izango naiz. Bere sorbalda. Bai. Eta bitartean, nire xerma guztiarekin inguratzen joango naiz. Eta sarean eroriko da. Bai, eixe. Ai, ide bikaina. Ide bikaina. Eskerrik asko. Zer? Lana usteko zandioa. Haizen zaila proposatu neskari. Zer zuka holkatu didazu? Ez, nik esan dizut lan asko egiten duela. Hori? Ez, a ber, nik esan nahi nuen, agian horren beste lan egiten duela, ez duela potxera tortzeko gorik. Bai, zu zaudelako. Ez, zu zaudelako. Zera ni nagoelako. Ni beti egon naiz hemen. Ni nahi solatzen bikotean. Ni beti egon naiz hemen. Bale? Hora nik uste nahi dozu? Ni nahi solatzen bikotean. A ber, morri ez jarri horrela, tia. A ber, laguntzela zen dizu. Morri. Inspirazioa, Inspiratuta dago. Morri, olatz esnatu gozo. Beren zait. Begira, sekulera. Consejos vende
vendo y para mí no tengo, eso sí. Erdera esabestuko zu, eta zure kompromisoa, eta zure euskera Voy a garbia, cantar en castellano porque me sale del coño. ¿A dos? Consejos vendo y para mí no tengo, eso sí, es tener un amigo. Aholkoak eman lagun honen lana, hori bai lagunona. Le ayudo y me destroza la vida, eso sí, es tener un amigo. Laguntzen beti, hori bai laguna. Con la ayuda de mis amigos. Con la ayuda de mis amigos. Con la ayuda de mis amigos. Con este tipo de amigos que tengo yo no necesito enemigos. Olako lagunak izan da, niretzaiek jai dute. La vida puede ser maravillosa si tienes tan buenos amigos. Bizitza ederra izan daiteke, lagun onak izan da. Con la ayuda de mis amigos. Nere lagunen laguntzarekin. Con la ayuda de mis amigos. Nere lagunen laguntzarekin. Con la ayuda de mis amigos. Vaya mierda. Oh, bai poza. Vete a la mierda. Ondo ibili zuere. Ai, joder. Lagun berri bat ezagutu duzula, eta ez dakizula zer sentitu behar duzu. Sentsibilidad handiko lagun. Olat. Zebe, a ver, sentsibilidad handiko neska da zube, tia. A ver, deitu. Zure sentimenduak jarraitu, tia, zure sentimenduak jarraitu. Morrik ulertu beharko du, ez? Ezin zan norbaitek egon penagatik. Kuenka, oso ondo, oso ondo, hemen, kiston antzerki giroa, bai. Pasa bat, super bien, bai. Ez dauz etxean? Ez? Landean, orain. Bai. Horreko unean komentatzen nion, bai, morri, bai. Aingeru beltza, ez? Bai. Artista namen da, ez? Esa modelo. Bai. Jarraituko hitz egiten, bai. Sentsibilidadeari buruz. Bueno, musua. Lastana. Gogoza bebieti gauzela ematen du. Kaixo, guapa. Ze moduz? Bale, ez tozu amaitu oraindik. Ez zara etorriko gabaz. Olatzek denbora behar du. Bai, zenbat denbora. Bueno, behar dozuna, bai, lasai egon. Lagun gehi batekin gelditu da, beraekin konfidantza oso zitzegin ari izateko. Zer zauz, beragaz oraintxe? Niekin orain ezin dute. Ez ondo. Gartzia ondo, bai, betiko lez. Beste begi batzuekin ikusten hauelako. Performance jaialdi batera joan da, Kuenkara. Aingeru beltza, margosteko, Olat, biuste ingo da. Ondo nago, bai. Eta bere sentimenduak ere biuste ingo ditu. Aingeru beltza, inofensiboa denez, erabaki hartu dozu, ezta? Morri, libre tu!
Hola! Morri! Apa? Hola? Zer, lanean dago Olatz? Morri! Olatz? Lanean dago? Modelo bihurtu zaigu orain. Aingeru beltza oraindik? Bai, oraindik. Joder. Zuk ez duzu ezagutzen aingeru beltza? Zo zentzun du, derrepende famatu egin da, ez? Bai, bere portalean, un enterau. Tolosaren laguna da. Aingeru beltza, Miguel Ángel Negrete. Ba oso komprometioa dela entzun dut. Bai, Tolosaren laguna eta komprometidua zerekin. Niko entzun dut. Bai, zu bezain komprometidua, lagunekin batez ere. Morri, a ver, osea, gauza gertatzen dira, tia. Sentitzen dut baina, eske, Holanda datorrenean, baki zaila dela ulertzen, tia, baina... Venga, maletak egin behar ditu. Ditugu? Hombre, Gartzia, ni hemendik baldin manoa, zu, emezara hemen geldituko. Morri, a ver, Morri, maletak, a ver, igual, ez dakit, baina igual irurak etxean jarraitu izateko, etxegatik. Gartzia. Etxegatik. Gartzia. Zer. Zuk uste duzu hemen egongo nintzakela zurekin berbetan olatzekin aukerarik izango bazen. Laguna gara. Baina zuk zer uste duzu egiten duela aingeru beltzarekin. A ver, kuadro bat egingo di, artista bat da, horrek ez duzu esan nahi. Artista de la pista. Bakizu bere arrakasta ez dela bere kuadroen kalitatean oinarritzen. Bere pintzelaren tamainoan baizik. Zazen nahi zurekin. A ber, zu tanke bat erostera zoaz. Nik ez ditut tankeak erosten, Zuk ez olatze, zuk ulertzeko moduko metafora bat da. Zu tanke bat erostera zoaz eta kitxo. Zertan fijatzen zara? Tankearen tamainan ala kainoiaren tamainan. A ber, baina gero beltza gehi da, tia. Ni gehi ni hostias. Zabez, eta txelaria dela. Ezagutzen dudala eta ez. Ba, igual armairu barruan egongo zen. ¿Es ez? Pero si tiene más pluma que yo, que es. Que no tiene pluma, ¿qué coño tiene pluma? Baina, ziur. Bai, ziur. Orduan, sentsibilidad handiko laguna esaten zuenean, sentsibilidadarena metafora hutsa zen. Bai, Kurt, metafora cool bat. Olatz con un pintor de brocha gorda. Bai, zurearekin konparatuta oso lodia eta oso luzea. Ikusten, Olatz galdu duzu eta orain zu erruagatik kaleagoaz bio. Gudariaren sensibilidade handiago izan balitz, agian Olatzek, ezuken margolariaren sensibilidadea estimatuko. Eta orain, hemen egongo inateke 3, edo 4. Eta printzesa zarra ez balitz egongo bere talento usteltzen ezkontzetan, agian printzesa gazteak estimatzen jarraituko zuken bere sensibilidade falta. Ba, sensibilidadea zer den erakutsiko diot hasi berri horri. Ezin eskoa da, amor. Beti berdina egiten dute. Akabatuta hauen hautsi eta arrakastaduna ekin joa. Ni ez nago akabatuta, Zuetzetan jotzen dut, baina etapa bat da. Bai, etapa bat, nik esaten dut hori beti, bai, etapa bat. Johnny Hooker ere sasoi baten kotoi fabrikan ibizen lanea. Horrela, etapa bat. Gainera orain areta alternatibotara itzuliko gara. A ver. Olatzek moztu nahi du, eta zuk ikuskizun berriaz hitz egiten dirazu. A ver, Morri, aitu. Olatze usten bagaitu, basaitu, joder, Olatze usten basaitu, pikutara jango gara bio, etxetik aldein beharko dugu. Eta zer?
Eskontza horretak emar dugu. Du, Bai, amorra ematen dizuzten gero belte bat. hau nik bakarrik egingo dut. Zuk nahiko egin duzu dagoeneko. Morri, aukera guztia probatu behar ditu. Aukera zertarako. Jode, ba... Horatek era ikusi behar okupalper bat bezala. Lanean nabilela ikusi behar du, pasioarekin lan egiten. Hori da, hori da. Eskontza horretara joango naiz. Eta erakutsiko dio zer den morritxoa, negrete. Morri, a ber, baina morritxoa eta eskontza batera olatko ereskuratzeko asmoarekin poetikoagoak izan beharko inatek, tia. Bai, poesia biltza. Baina ez du esan hartuko, talatz gurekin azaretuko da. Atera foto gara, bai. Morri, etxea? Zure iluna? Bai. Bai, zure furgoneta daukagu, errot egein. Nire eskatasunen simbola konpartitzen nahi duzu? Bai, horrela bai izango garela Sí, alternatiba. claro, los teatros de Maus. A ver, morro eta gamur guztiak enduko de furgonetare. Jode, a ver, neske pentsako dute bikotea garela? Ez dut uste. Bani marikoia nahi zori da. No, jo kise, edo hijitoa garela, edo pobrea. Hori gani, egiten biltariak. Bai, antzerkia herri daramatenak ez dute dirutruk lan egiten eta euren herriak baztertu ditu homosexualak izateagaitik. Lorca bezala, Esperotos fusilatzea. A ver, lehen artista alternatibo superpijo baten simboloa zen furgoneta, orain Federico García Lorca. García Lorca. Noski. A ver, furgonetako Lorcaren artean oinordeko eta bultzatzaile bihurtzen gaitu. Ez, baina laguna gara. Venga, guazen. Deabrua daukat gorputzan sartuta berriro ere. Que miedo. Bai, beldurgarria izan dela. Morri, fonostu herribe? Lostu derribe. Morri, orduan hemendik aurrera eskontzetan abezari berria garko zu, ez? Astu eskontzak, astu olatz. Astu dirua. Fokoak itzali, txaloak isildu. Eta kea desagertzerakoan, usain bakarra geldituko da giroan. Garaipena! Askatasuna berreskuratuta, basabortuko ibilbidea egin ostean, mitoa itzuli egin da, Tolosa, Negrete, akabatuak zaudete, Euskal Herrian jaio den artistarik urratzaileena, Kresta!
hau bilatzen zaitut gaur 10 urteko hau zaundaka datoz diru municipal kopatikatzen fenomeno beti zuen alde eskutik helduta daukat raptarrek alde Beti berdin, hala ere ezberdin goitik berata gora beti hainbat kultura batutak barruan RGR-ari emateko gutxa ametsak lortzeko kompromesua zutik irauntzeko gogortasuna okupa bidea zuzena zurea bezaloten kontrako joka bidea okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat kapitalaren menpeko mundu honetan abarkaren baina gutxira zer, hemendik kutxa, errekaldetik inotxez eta gehiaz mieste zenbat urteko zabarruan piko dago gorutxik kutxa